Bueno, hiltzen ari dira, baina oraindik bizitik gehiago dute, moteletik baino, koefiziente altu samarra, baina iruditzen zait, 8 da itsasgora, azkeneko ordu hauetan, bueno, korronteak izango du eragina, baina ez marea erdian eta bezalaxe, eta batez ere, ura beherantz datorrenean orduan indar gehiago izaten. Bueno, hori bihar izango dugu. Hori da. Ziko dugu bihar nola moldatzen dire, baina lehenengoz goazen gaurkoarekin, aipamen bat, arraunzaleok ongi ezagutzen duzuena, gaur puntuak banatzen dira beste edozein jardunalditan bezala, baina banderari begira bi egunetako denborak batu egingo dira, biak hartuko dira kontutan, eta datu hori hor da, nolabait estrategia ere behar bada alda daiteke, batzuek eta besteek izango dutena, bi eguneko batuketari begira. Bueno, hortxe dira semaforoak, TKE Ligak, ACT erakundeak aurten martxan jarritakoak, eta teknologia gainera ez bakarrik beste batzuek bideratutako hori martxan jarri, baizik eta ontziak erosi, teknologia bere gain hartu eta pauso handia eman, eta momentuz aparteko arazorik gabe izan direna, baina Galizian hauxe dute estreinaldia lehenengo eguna. Ea Euskal Herrian eta Kantabrian bezala, gora berari gabe doazen hemen irteerak batipat. Hortxe baitago gakoa semaforo kontu honekin, ez? Inor ez da izpiderik ez jarri eta askotan horixe izaten da nire ustez, seinalerik onena. Normaltasun baten barne erabiltzen. Hasi dira lehorretik zuzenketak egiten. Donostiarron proa. Horrentxe, nahiko txukon. Estos tripulaciones. Bandera txuria goia. Estatxe ondarri... Semaforo berdea, gorria erne. Bai! Abiatu dira. Eta bizkor moldatu dira gainera epaileak ontziak modu egokian jartzeko. Gogoan dut oraindik duela astebete Santanderren lehen jardunaldian izandako gorabehera sorta ura, zertzen ura. Ni ikeratu ere egin nintzen. Ura trafikoa. Trafikoa, eta ez ote zuten irterarik emango, itxura askorik, Bueno, ea nola moldatzen diren gaur, emakumeentzat bi luze ziaboga bat, 2778 metro guztira, eta GPS-an markatzen digu hasieratik Orio, branka aurretik sartuta, Hondarribia eta Arraunekin batera, segundu bat gehiago, orain bi Donostiako bigarren ontzian Donostiarrak biak, sailkapenari begira esan nahi dut, aurretik Arraun Lagunak dugulako. Bueno, eta guazen eskifaiekin, hori dagokionez, lehen kaletik, aipagarria, taldean dituen bi Galiziarrak, Biki Piñeiro aurrekalari lanetan, eta Sandra Piñeiro ere, aurten fitxatutakoa, barruan direla. Bai jauna, eta Xantik beste aldaketa batzuk ere egin dituela, pasaden astean ere egin zituen Santanderretik Lekeitiora beste, Ola Atzagirre gabilia, zen dugu lagorrentozan Arraunean, eta Itziar Olasagasti gaur sortzi bezala Santanderren hanketik, igandean gerrian ibili zen eta, horrean beti ere. Horrelako emakume bat, esperientzia duelako alde batetik eta bestetik, zenbat postutania tosta guztietara moldatzen delako, hori urrea da. Brankari ere, bai? Bueno, hemen Hondarribiarrak, eta aipatu behar da, hemen, movimentu batzuk egin dituela, entrenatzaileak, noski, dana bilatu nahi da, zerbait aldatu behar bada, aldatu egin behar da, noski, ontzia hobeto ibili dadin, batipat lehen asteburuan gauzak nahi bezala atera ez direnean, ezta? Eta gaur, lehen metro hauetan markatu, hobeto xeago, ez? Bueno, hasiera honetan behintzat eusten, bigarren kale horretatik Hondarribia, eta Hondarribiaren inguruan behar bada aipatu gaur aurrekalari, Natalia Diaz, ikusten dugula pasaden astean, Ainara Palentzuela, aritu zen, hori da, eskarmentu gehiago du, Diazek, eta gaur behintzat... Kastrokoa da bera, eta esperintzi gehiago du hor. Gaur behintzat, bera aurrekalari. Bueno, Oriok bi segundu eder, Hondarribiri, Arraun Lagunak 3, Donostiarra 5, tartetxoa bada, lanean hasi direnetik 2 minutu terdi, bor. Treneru bat, ia une honetan, Oriok Arraun Lagunaki, horra iruditan, Arraun Lagunak, pasaden igandean, Lekeition, bandera irabazi zuen, eskifaia, errepikatu egin du, Patxi Olabe, entrenatzaileak, eta aste honetan hainbat adierazpenetan, eta entzun dugu batez ere, irteran, lehenbiziko luzean, bueno, horixe dela
beraien ahulgune hori identifikatuta daukatela eta hori hobetzen saiatuko dira. Eta hori treneru bat dagoeneko Arraun Lagunaki Hondarribiari. Bitartean Donostiaren eskifaia, Mendizabal prestatzaile, eta aipatu behar da gaur Irati Merkader dugula, aurreko asteburuan oker espanago etzuen estropadarik izan, eta gero hor ontzierdian Belen Garzia, Torrebijako emakumea, eta Irene Arbeo Kuenkakoa, Irene Arbeo San Juanen ibilitako aio zen urtean, eta horiek arraunlariak esperientzia dunak, eta, bueno, ea nola moldatzen diren donostiarrak, momentuz 6-6 segundu atzerapenare bada ipagarria, eta Arraun Lagunak eta hori jo, irudiak frogatzen du, edo adierazten du, Hondarribia pixka geratu dela, GPS-ak ere bai orain, eta Orio Brankaz ondo, aurreko astean Lekition ere Brankaz ongi joan ziren, Oriotarrak, eta, bueno, ikusi beharko dena da, nolako tartearekin iristen diren, kanpoko balizetara ziaboga egiteko, ez da, Ibon? Begira, Arraunean luze, oso luze ere, kanporantz, orantxe Arraunek segundu bat, errekuperatu dio, dagoeneko duela minutu terdi edo, badia utzi dute, itxaso zabalean, eta norabidei dagokionez, hemen, laugarren kaleak babes gehiago izaten du, baina haizeak iparraldetik jotzen duenean. Orain dagoen haizearekin, orain mendebaldetik markatzen digu, niri iruditzen zait, haize honek berdindu egiten duela estropa eremua. Iparraldetik edo iparrekialdetik jotzen badu, orduan laugarren kaleak babes gehiago izan dezake. Zati eder batean, hori da, ala iruditzen zait. bai. Eta fama, hobea du laugarren kaleak hemen, bueno, batetik kanporantz, brankaz, babesa izan dezakelako eta gero poparean estropa eremua gurutzotu eta olatuak hobeto baliatu daitezkela. Bueno, Orio eta Arraunen artean traineru bat, Hondarribi bostera, Donostiara erori da. Hor atzeko lehiari begira, datu hau garrantzitsua da, gogora dezagun zelkapenean Donostiara 3. dela 4 punturekin, Hondarribia azkena 2 punturekin lehen asteburuaren ostean, eta ematen du hor gaur ere, 2 aurretik ditugula burrukan eta beste 2 azken postua saiestu nahian atzetik gogoratu azken postuak 14. jardunaldian zigorra izango duela, hain zuzen play-offa jokatu behar. Ondoko itxasoa ere bai hor, handiegia ez, baina ikusten da. Hor ez dago haize olatua bakarrik. Bueno, eta maniobra Oriok garbi, aurretik hasiko du. GPS-ak segundu pare bat markatzen dizkigu, nik 3 bat ere bai orain, antzematen ditut, 11 bat garbi. Hor da Orio, bai Orio, 5:48, eta olatua garbi ikusten da nondik datorren hor, 5:51 Arraun Lagunak getza. Hondarribia 8 segundura 5:56, eta Donostiarrentzat 5:59. Ea orain, poparian zer gertatzen den, Orioren errenta ona, eta 4 segundu badira, orain GPS-a markatzen dizkigunak, eta gero Hondarribi eta Donostiarren artean 5 tartea dago. Hor orain bi kontu, irudi horrek, iruditzen zait baieztatu digula kanpoko baliztako irudi horrek, nondik sartzen den olatu, alegia laugarren kaletik, lehen bizikora bezala. Baina haizea, Mikel, beste aldera, lehen bizikotik, ala ematen du behintzat, eta, bueno, ala anemometroak eta hori xadirazten digu, ea, orain nik uste dut etortzeko Arraun Lagunaken kalea, hobea izan daitekeela, Estribordera jotzeko, aukera duelako. Orio baborrera ere bai, haizeak gara tiratzen. Hor gainera ikusi behar dena da, momentu honetan Arraun eta Hondarribiren artean dagoen tartea, Hondarribi gogoratu bigarren kaletik ari dela, eta hor izan dezake posibilitatea, Donostia Arraun Lagunakek norabidea pixka bat egokitzeko komenitzaion bezala, ez da? Bueno, baina Orio tartea mantentzen ari da, handitu ere bai, 5 segundu orain, abantaila ederra da, azken 1000 metrotan sartu eta Ibon. Abantaila ona eta batez ere ikusirik minutuak aurrera eta poparean ere gaur erantzuten ari direla. Nola gainera? Bueno, zeagoako denborak Orio azkarren, eta begira 2 segundu, Hondarribi eta Arrauni eta 4 Donostiarrari maniobra horretan, maniobra bakarra emakumeen lan honetan. Eta bien bitartean zuzenean, Orio eta Arraun Lagunaken arteko diferentziaz 5-6 segundutan da, Hondarribi 12, Donostiarra 20, tarteak zabaltzen ari dira eta postuak finkatzen ikusten zuleo.
Eta horre detalea, Hondarribitarrek nola erabaki duten aurreko pestaina txiki hori jartzea. Horra izia badabil, Bai. Izia badabilenez. Amalaukoa markatzen digu, baina atzematen da, bai. Eta metroak aurrera, 750 falta dira, bi traineru, oso abantaila polita, eta arraunen atzetik Hondarribia eta Donostiara urruti, eta hauen arteko postuak ere finkatuta, eta honek auspotu egingo du Hondarribiko kuadrilla, Donostiarak atzetik utziko dituztelako, itsasoko estropada gogor batean, serio batean, ez? Eta abantaila handitzen, eta bestea, iruditzen zait, eta ari naiz, begikolpez, arraun lagunak, pixka bat estriborrera datorla, hori horien gainera, edo une honetan nik uste dut, bigarren kalera bezala. Aukera badu eta modu progresiboan egin dezake hori, baina hortxe da, 6 segunduko tartea izan da undien orain artean Orio eta Arraun lagunaken artean, hori mantentzen ari dira, Arraunek errenta ederra du, Hondarribiri 10-11 segundu nahi dudena egiteko, norabidea Andrea Astudillo hori egokia iruditzen zaiora ura hartzeko, eta momentuz Orio eta Donostia Arraun lagunaken artean 6 segunduko tartea dago, eta jakina gauzak horrela, punto bat gehiago izango luke Oriok eta hirutik bi garaipen, ez? Horrek suposatzen duen guztiarekin. Hori da, eta batez ere, pasaden asteko kolpearen ondoren berriro ere, aurretik branka sartzea. Erritmoan Oriok, hori 36 palada hartu dizkionik, ia 38 Arraun lagunaki. Eta estropada oso hautsia, bi indartsuenak, aurretik eta gero tarte haundia benetan, Oriok Hondarribiri 19, Donostiarari 27, pixka bat ematen du olaturen bat hartuta hurbildu dela une batez Arraun lagunak, baina eutsi egiten dio Oriok, hortxe da, 4-5 segundutan. Seire ere ibili da, atzetik Arraun lagunak. Gaur ez baitago, horrelako pasaden astean lekeitioan bezala olatu mota ezberdinak izaten dira. Batzuk oso askarrak izaten dira, batez ere itsasberan eta itsasoa berde eta petralduta dagoenean. Gaur ez, gaur olatu bajo eta luzeago. Periodo luzeagoa du. Eta momentuz lautik ez da jetxi tarte hori, 11 bat errenta ederra du Oriok, azken 200 metroa sartu gara, eta atzean Hondarribia 19, Donostiarra 29. Eta gehienak estriborrera, ez da, Mikel? Alaxe datoz, eta eutxiko dugu Oriok, garbi, hortxe da Orio, traineru bat eta beste laurden bat ere bai. Orio Garaine, bai, bandera ez, baina gaurko 4 puntuak bai, eta biharko egunari begira ere, errenta polita, gogoratu bandera erabakitzeko 2 egunetako denborak batu egingo direla, 5 segundu terdi. Eunenekoak zehaztuko dituzte, bideo finisa erabiliz, baina tarte polita da. 3. Hondarribia, hauentzat ere albiste ona, ez diferentzia gaitik, baizik eta atzean 11 bat utzi dutelako. 11 eta 19 Hondarribiaren denbora, eta orantxe Donostiarrak 22 segunduko atzerapenarekin 11 eta 29. Orio nagusi beraz Koruñako bigarren bandera da hau, aurrekoa joan zen urtean San Juanek irabazi zuen, 2 egunetan, bai lehen jardunaldian eta bigarrengoan Orio bigarrena izan zen, denboraldi ia osoan zehar bezala, eta gaurko honetan bai Oriok 10, 57 Oriotarrentzat emandako denbora, horixe, eunenekoak momentuz pantailan ditugunak 10, eta berehala protagonista bat Sara Gandara lankidearen eskutik, bigarren Arraun lagunak 11-0-2 Donostiarren denbora hori, 5 segundu eta 51 eunen gehiago. Hori apuntatzeko izango da biharko, Hori urrea da, biharko egunari begira. 3. Hondarribia 11 eta 19, 4. Donostiarra 11 eta 29. Aurrera Sara, protagonistarekin. Iñaki Arostegi zorionak. Ba, eskerrik asko. Bueno, gaur banderarik ez dago, baina denborarik onena markatzea beti da ona, ezta? Bai, noski baietz, ez? Azken, estropada
polita izan da, gogorra, arraune bukaera arte estutu gaitu, baina bueno, hor mantentzen jakin du difentzia, eta bueno, azkenen 5 segundu, eta zuk esatezun bezala, bihar estropa badao, bandera 2 eguneta, uste indikan aukera guzti da dazkatela bai arraunek eta bai guk, baina bueno, aurretik jutia beti da ona. Brankaz ondo, eta Poparian ere bai, eta aurreko astean Lekeition gertatu etzena, gaur, segun aldez. Bai, kanpoak ondo jungea, 4 segundu txoiek ata ditugu, eta bueno, barruak ere ez digute demorari jan, hortxe jungea demostia 5 segundu, batzutan 6 dio da, baina bueno, azkenen 5, ondo, guztua. Bueno, neskak suposatzot hor gogotxo egongo diela, aurten banderak eta irabazteko, baina hor badago borroka bizi batzuk aipatu dozun bezala arraun lagunakekin, Bai, gu bagenekin, azkenen demoraldia hasi aurretikan danak favoritismo edo guri eman digute, baina badakigu arraunek maila handia daukala, eta Hondarribik eta Donostiarrak ere bai, osi momentutan golpea jo dezakete, eta badakigu aurren ibili nahi baldin badeu lan asko inberko deula, asko eta ondo, Eta bueno, lehengo astean arraunek merezimendu oso irabazizun, gaur gu 5 segundu, ez da difentzia asko, usten dut estropada bagoitzan burruka handia ikusiko duela. Zorionak, gozatu eta hartu indarrak biharko, Iñaki. Venga, eskerrik asko zuei, Arroztegi jauna pozik, zailkapenan ikusi duzue, Oriok orain 11 puntu, bandera bat, 2 jardunaldi irabazitakoak, baina bandera bihar emango da. Hau da, asteburu honetan ez dira 2 bandera banatuko, baizik eta Bandera bakarra. Baina hor, jardunaldiak ere kontutan hartu behar dira, zenbait jardunalditan zaren aurretik, berdinketak apurtzeko eta horretarako bai, balio duela noski. Hori, eta azkenean segundoak, 5 eta 68 direla, ia 6. Horixe da datua, nik uste dut Orio zaleek eta arraun lagunak zaleek buruan hartu beharrekoa edo apuntatu beharrekoa. Nire ustez ematen dio, xarma, oraindik ere tarteka ligan, bi jardunaldietara bandera irabazte horrek, zarautzen bezala, ligako bakarrak izango dira, nik uste dut banderari ematen diola, halako ukitu edo prestigio puntu bat ere horrek. Halaxe da, Oriok 5 eta 68ko errenta arraun lagunaken aurretik, Hondarribiari 22 eta 28, eta Donostiarrari 33. Mailoten banaketa ere egin behar da orain, eta horretara joan dira oriotarrak eta mailota hartuta, eta hori da albistea, izango dugu, hor da, Nadet, txantxetako gogoarekin, bere kideen aurrean, eta alde batetik patroien zelkapena da, eta bestetik zelkapen nagusia. Horra, Borja Rodrigo ere, Nadet, gustura asko, Lorea Bilbao, jarri dio dagoeneko, mailota eta iruditzen zait. Oriotarrek, pasaden astean, 2. postu egin ondoren, gaur nolabait beste arnaz bat izango dutela. Nola nahi ere iruditzen zait liga honetan, horrelakoak ikusiko ditugula gaur ere, arraun lagunak, 6 segundu azpitik, horrek esan nahi du, edozein garaitan, hortxe aukera izango duela, bandera irabazteko eta bi treneru hauek azkar dabiltzala. 8 punturekin orain Nadet Agirre, gaur ere 3 bildu ditu, Nerea Perezek 2, Andrea Astudillok 1, eta patroien zelkapenean Nadet Agirre 8 ditu, Nerea Perezek 5, Andrea Astudillok 3, eta Inder Paredesek 2. Eta lidertzan ere, noski, Oriotarrak orain puntu bat gehiago dutelako. Oriok 11 puntu ditu, arraun lagunakek 10, Donostiarrak 5 eta Hondarribiak 4. A clasificación de las mayores patroas está... Hemen eginiko metroak, 2007 izango lirateke, itxasmila bat eta erdi, eta hor da diferentzia, Donostiarrak metro gehiago, arraun lagunakek ere 6 gehiago. Esan daiteke, egun borobila izan dela gaurko Orioko emakumentza. Zabal eta prestatutako emakumentza, Tibor. Lehen aipatu dugu, igandean bigarren egin ondoren, gaur irabazteak emango diola talde honi, bultzaratxo bat, eta bestetik, pasaden astean, dena 9 segundu azkarrago izan zen, edo motelago izan zen, hobeto esan da, Orio arraun lagunakekin alderatuta, Poparean, gaur, Poparean ere, beti ere, aintzat hartuta, denbora ofizialak, epaimaiak emandakoak, azkarrago Poparean, Orio izan da. Han, Ziaboga bakarrean, 2 segundu pasatxoko aldea zuen, arraun lagunaken aurretik, eta
poparean, Orio, 3 segundu terdia eskarrago izan da, Arraun Lagunak baino. Eta Konfiantza emateko, horrek eta izaten da, balio du. Arraunean idatzi gabeko horlako usteak eta badira, eta talde baten inguruan poparean ez datorrela. Hori ibiltzen denean, hori sortzen denean, txarra izaten da oso hori taldearentzat. Bueno, sorionak oriotarrei, egun ederra jentzat, orain atzekaldean, Donostiarra eta Hondarribiren artean puntu bakarra, eta biharkoari begira errenta oso ona, ia 6 segundo post eta 78 Oriok Koruñako bandera etxera eraman izateko. Iragarkiak eta berehala gizonen estropada Eusko Label Ligari dagokion 5. jardunaldia Koruña.